Bueno, egunon danori, gaurko ustaileko kulturretzeko batzordere zer emango dutzagu. Eta lehenengo puntu izango litzateke aurreko ekaineko batzarraren akta onartzea. Besterik ez balego, onartutzat emango genduke. Ta, bale, ba, hau batez, onartuta. Hurrengo puntu izango litzateke presidente andrearen informazioa. Bueno, orion jatzue deialdiagaz batera lehenik eta behin aurreko programazioaren datuak. Ez dakit honen inguruan denparik ukido zuen ikusteko edo akaldetzeko ezer daukazuen edo. Bai, Gonzalo? Sí, muchas gracias. Simplemente, la verdad es que en años anteriores no nos habíamos fijado. En agosto, en principio, no hay ninguna actividad prevista, es decir, porque aquí el avance de programación nos viene por una parte julio, bueno, con actos ya pasados, y luego septiembre, simplemente para saber. Reconozco que no me he fijado años anteriores. Vale, normalean ekaineko informazioan ja, aurrerapen horretan, abuztuan egiten dana luzatzen da. Egia da, programazioa bajatu egiten dala, ba, batez ere, ba, herriko jaiak, agustua, eta bar dagoalako, beraz, programazioa bajatu egiten da. Baina, ekainean bialtzen dugun informazioa, normalean ja, abustuko zati hori, egongo dana aurreratu egiten da. Eta gero antzokiaren mantenimenduan, ba, musike barrien mantenimenduko ekimen gehienak abuztuan egiten dira, aprobetzatuz, ba, aporrak eta bardirela, ba, eta herriko jaiak dagozala, ba, horra aprobetzatu egiten da eta mantenimendu egiten da. Vale? Vale, ez dakite honen inguruan beste konturik dagoan, beraz, urrengo puntu joango ginateke, programazioaren aurrerapena, ono, uste dut Gonzaloren galdera purban naztu egindala puntu honegaz, baina, bueno, aurrerapena be orion jatzue, irailetik aurrerakoa, justo ba, aurreko puntuan azaldu dugu zean gauzen gaitik abuztuaz da sartzen, ekainekoan aurreratu egiten da, dagoana, eta ordain ja, abuztuan batzorderik eukiko ez dugunez, ba, irailetik aurrerakoa ba, berton daukazuen. Eta honen puntu barruan azkenengo puntua izango litzateke kultursorkuntza deialdia. Bueno, jakindakizu moduan kultursorkuntza deialdia hau pandemia sasoian sortu zen, hau izango litzateke hirugarren deialdia. Eta bueno, ba honegaz lortzen dana da, ba Getxoko kultur sektoreak, sortzaileak ba lanean lan egitera ba sustatu eta saritzea, ezta? Eta gero ba honek ba, bat lehenengo da sortu eta gero ba, erakusketa egitea edo antzeslana plazaratzea. Beraz, hau da lehenengo sorkuntza, ba, kultura sostatzeko eta kultura handitzeko egiten den lehenengo pausua, gero beste guzti, ekimen guztiak, publikoak eta bar gozatu alizateko. Honetan, nobedade moduan, nobedade bat dago, momenturen baten sortzaileek espazio bat behar badabe ba, euren sorkuntza prozesua garatu alizateko, ba, eskatu alizango dabe, eta, bueno, eta datak eta bar, ba, doztu egingo litzatekez sortzailekaz ba, euren ekimenak edo euren behar izanak asetu alizateko. Eta hori da, ba, barritasun handiena, eta bestera ba, betiko moduan, ezta? Ba, 120.000 euroak, 7 disziplina diferentetan banatuko dira, 7.-garrena holango mixto hibrido bat da, ba, askotan disziplina barritzaileren bat egon daitekelako, edo naztu egin daiteke zelako disziplina diferentak proiektu baten, eta orduan ba, horrek gauza diferentei ba, lekua emoteko, ba, 7.-garren txokotxu hori dago deialdian sartuta. Galderarik badaukazue, honen inguruan? Ba, ez badago, azken puntura joango ginateke, galde eskeak esparrura, eta honetan idatziz galdera bakar bat jaso dugu, Elkarrekin Podemos taldearen partetik, beraz, Karolina, zeurea da berbea. Ezkerrik asko,
Bueno, son dos preguntas. La primera tiene que ver con violencia machista en fiestas. Queríamos preguntar, porque se nos ha comentado que hay un equipo de trabajo para la prevención de violencias machistas en fiestas, y nos gustaría saber cuándo se ha formado dicho equipo, cuántas veces se ha reunido, quién conforma este grupo, qué áreas o servicios están dentro del mismo, si se han establecido objetivos para el trabajo de este grupo, si se han reflejado en algún documento en el caso de que los haya, y si se está trabajando con colectivos, hostelería y asociaciones de los barrios. Bueno, ba, lantalde hau era diferentetan osatzen da. Eta, bueno, lehenik eta behin, ba, batzar bat egon zan, jai batzorde, hostalari eta alkarte feministekaz. Eta batzar horretan, ba, maiganean jarri zan geunkan ardura. Eta, bueno, eta horretarako, ardura horri aurre egiteko, ba, ekimen batzuk maiganean jarri ziren, ba, abia puntu moduan, ba, kezkatzen gaituan gai hau lantzeko, ezta. Bertan, batzar horretan, ba, eroan genduan planteamenduaz aparte, ba, jai batzordeak, joan zan, ostalaria, eta alkarte feministak entzun ziren, batzuk proposamenak egin dabez, jai batzorde bakotzak euren egoera azaldu eben, edo ez euren egoera, basik eta euren jarduna, zelan lantzen dabezan, zelan lantzen daben gaia, eta bar, ba, komentatu duzkuen, bakotzak, ba, komentatzeko eukana, eta horretan, horretatik hasita, ba, lanean jarraitzen dugu eurekaz, arlo diferentetan egindako ba koordinazio, oza, lantalde horretan parte hartzen dabe esan dagigun, bai era presentzialean, zein telefono, zein e-mailez, gaur egun dana presentziala eta batzarrak fizikamente ez dabezetan izan behar eta, ba, parte hartzen dabe ba, kulturretzeak, bardintasun arloak, babes zibilak, edo bai, herritar zerbitzua, eta sustapen ekonomia ba ostalaritzak ostalariak dagozan partetik. Eta gero horretan ba koordinazio politiko teknikoak dagoz eta hartu honak kasuan kasu ba dagokion batzordeagaz dagokion eran batzutan telefonoz egiten da, gauza zehatz bat lantalde bategaz hartu bar denean, beste batzutan ba emailez edo dana delakoa. Eta ekimen guzti honen helburu nagusia, naiz eta papel baten jasota ez egon beren beregi, ba helburu nagusia ba inundiko biolentziarik ez egotea da. Sentsibilizazio eta prebentzioaren bidez, ba jaietan parte hartzen daben eragile ba nagusiekaz, ezta? Kolektibo guztiekaz ba gaia lantzen. Eta bueno, horretarako be, ba protokolo bat, oza, bueno, badukagu udal protokoloa, baina jai batzorde, eragile eta bar guztiekaz, ba, protokolo eta formakuntza sesio batzuk antolatuta dagoz, ba, ba, gaia jorratzeko. Vale? Gracias. El protocolo si está recogido como tal en un documento. Bai. Bai, ¿y se lo podríamos tener o se lo podríais enviar? Vale, protokoloa uniko bardintasun arlotik jorratu danez, bardintasun arloak dauka, vale? Orduan Vale, pues lo solicitamos en la comisión vale. Mañana entonces, ¿vale? Gracias. A dos. Tengo otra pregunta, así que sigo. La pregunta va sobre espacios seguros y accesibles en fiestas. Bueno, en ese sentido nos gustaría saber, esto que es una sugerencia que se ha hecho en otras ocasiones, si se ha tenido en cuenta, si se han establecido espacios específicos para este fin, si se han reservado lugares para que las personas, por ejemplo, con diversidad funcional puedan participar de los eventos y actividades, de si se han programado actividades accesibles en fiestas dirigidas a colectivos específicos con personas con discapacidad, tanto física como intelectual. Vale, bueno, puntu honetan, lehenik eta behin, esan beharra dago, danok dakizuen moduan jaietako antolatzaileak jai batzordeak direla, ez da, ez kulturretzea, ez udala, bale? Erakundetik egiten dena da, ba, diru laguntza deialdia landu, irizpideak sartu, eta gero ba, jai batzorde bakotzak euren proiektua bialtzen da.
Orduan, behin hau argituta, azpimarratu gurako neuke, Getxo urte asko daroa zala lanean, Getxo gure herria, irisgarria izan daiten. Hortaz, ba, jaiak gertatzen diran espazio guztiak, oroar irisgarriak dirala esan genke gehiengo edo osotasun batean. Vale? Herria bera, berez, ba, zentzu horretan irisgarria dalako espazio, espazioan. Eta gero, bestetik ba, programa eta edukia diseinatu egiten dabenak, jai batzordeak dira, lehen aurretu dudan moduan, eta urtero ataratzen dugun deialdian be jasota dago, publiko anitzetara heltzea puntuagarria dela uda laguntza emoterakoan. Beraz, ba, horbe, ba, publiko guztietara heldu beharreko programazioa be puntuatu egiten dela, ba, sustatu egiten dugu. Eta gero, ba, esan beharra dago, ba, jai batzordek urteetan zehar antolatutako programak ikusita, danontzako eta augusto anitzetarako ekimenak egon direla esan daiteke. Persona bateri ekintza bat gehiago gustatu aliako, beste batzuei, ba, beste batzu. Hobetzeko puntuak, ba, bueno, beti programa eta programa guztietan eta edonok eragiten dauzan programatan, ba, beti dagoz hobekuntza puntuak, urrengo urteetan barrikuntzak sartzeko, eta bar. Ba, bueno, ba, bizitzan zein lanean, beti dago hobekuntza punturen bat. Eta hemendik aurrera, gehiago egin beharko litzatekela, baliteke, inklusioa landuz, sentsibilizazioaren bidez, eta pausu bat aurrekoaren atzean bidea eginez. Bueno, gracias por la respuesta. Creo que de todas formas, cuando ya pase el periodo festivo, porque al final han pasado 2 años y ahora lo vamos a poder analizar, lo miraremos un poco, porque con esto lo que nos referíamos era que entendemos que se puntúa el hecho de que se hagan actividades inclusivas, accesibles, etcétera, y entendemos que hay una gran mayoría de lugares que ya están habilitados para personas con movilidad reducida o con diversidad funcional, pero sí es verdad que hay eventos, por ejemplo, conciertos específicos, que pues estaría bien requerirle a los organizadores que reserven unas sillas y unos puestos para personas con diversidad para que puedan acceder a esos lugares, que haya unos espacios seguros en caso de que alguna de esas personas se sienta agobiada, etcétera. Entonces, bueno, lo analizaremos a post fiestas y lo volveremos a comentar aquí o donde sea necesario. Gracias. Vale. Está aquí Besteri Daguan. Ay, Mikel. Baina, azkenin guatalerako, eskaera eta galderetan. Puntu horretan gagoz, bai. Idatzi ze sartu diranak Karolinak ja eginda gure lana, beraz, orain bapatekoak. Bale, ez, besteri, ikusi dugu dekretu bat, langile batek aurkeztu dela berraztertze errekurtso bat, artezkari batzorde honetan onartu genuen LPZ-aren aldaketaren inguruan, ba, informazio hori badaukazuen horren inguruan, edo... Hori oso nahiko teknikoa da, azalduko dozu, Xabi, mesedez, Xabi azalduko da, bale? Iribizkoa izango da, igual, edo... Ondo diozun moduan, LPZ eta onartuta gero, eta ala hemen onartutakoa edo hartutako akordioak aurrera eraman da, boletinen iragarri genuen, errekurtsorako epea eman, eta errekurtsorako epearen barruan, langile batek zehazki adierazi zuena da, bere postuak dauzkan zehaztasunengatik, bai, zehazki funtzionarioentzako, karrerako funtzionarioentzako postua izanik, talka egin zezakeela deialdi publiko batekin, bai? Oso laburra salduta, deialdi publiko batera edozein pertsona aurkeztu daiteke, baina funtzionarioentzako soilik murriztuta dagoen postu batera ez. Eta beraz, legez argudiatu eta azaldu du bere postuari LPZ-etan zehazten zaizkion ezaugarriak behar bezala betetzeko ezin daitekela EPE bidez, enplegu publiko deialdi bidez egin, baizik eta bestelako tresna administratibo batzuen bitartez. Eta hori da berak adierazitakoa, egia da, aztertzen ari garela nola baita erantzun osoa, ematen du behin-behinean arrezoia daukala, bai? Baina bueno, oraindik geratzen zaigu horretan ibilbide osoa egitekotan, ba, prozedura badagoelako, azkenean aldatu egin beharko genuke eta postuak kendu, negoziazio mailari jakinarazi, eta bar, hori da, gaur-gaurkoz nire ustez azaldu dezakedana. Besterik ez badago, uda ona pasau eta herriko jaietan ederto paseu bakean, mesedez. Inondiko biolentziari barik eta
jaietan ba disfrutatu, ¿vale? Eskerrik asko. Agur.